Ere nik uste papel hona intza da lehenengo partidu hortan, eta igarren ondekon, ba, baloi gehiokin, ba, emaitza oso nire. Bueno, ez, gaur ze gertatzen den, ea, gaur ban baloia izaten dugun, eta puntuak egiten lortzen dugun, ama, ostek egin goaz, ordizaren aldetik, López, Lasa, Alberdin, Duarri, Zalberkarri, Horritza, bai, hori da. Nik uste bidea gutxi gora bera partidu gehienetako gau izango dala. Bai, esan Juan da Salvat falta dala. Hori da. Getxon, ba, konorte gabe gelditu zanez, ba, aste bete, bi aste behintzat, reposo da gara. Eta, aipatzeko baita ere gaurkoan, eixerlekoan, jokalari berri bat, dugula, argentinar bat, flanker lanetan aritzeko etorri dena, dele, du, abizena, guzti irrezarro. Ez da, itxura ona, duen jokalari. Bai, ez da oso jokalari fisikoa, ez da jokalari handi bat, baina bai oso bizkorra eta karrerak oso ondo egiten dituna. Ea gaur minutu batzuk jokatze aldun eta ikusiko dugu. Eta mira ezagutzen joaten dena, zer aliteke joan tu dela gutxitako zulo betetzera datorrela edo, eta hasi da partidua. Bartzelonako epote dute baloia, hortxe ordiziarrak baloia berreskuratu eta joko abiatu nahian, Mikel Aizpurua gostikoa eta Bolon Bartzelonako ama gostiko ere, aipatu beharko dizugu. Miniño batarekin, Márquez, Sanz, Murciano, Cruz, Montes, Vilaseca, Guerrero, Cambiaso, Marx, Polisio, Barbarit, Granel, Pla eta Martínez. Bueno, normalean atzean hor ez geisteko burukan ibiltzen den taldea da, baizta pasaren urtean bigarren urtean goraka egin zuen, ni uste hor puntu hon bat bilatu zutela eta urtekoan taldea mantentzen dut. Ae, tan siempre fuera juego. Astiba hor lurrera, kontza egun, Oier. Goia. Sorbalda goikalden da un akromio izeneko artikulazio hori ba, esgintze txiki bat zeuken, bai hilabete bateako rekuperazio zeuken, eta ikusten danez, ba, piastetan ba, presto da. Gire esan berekin egin daiz gimnasion, eta bai, ba, lan asko ikien duen gaztea dala da, bai. Beraz, min hartuta duguna, julen goia da. Bai, Julen goia bai, min hartuta. Bai, Julenek ba, sorbalda aterazon entrenamendu baten, eta guain ba, ikusiko dugu, ba, zenbateko, ba, zenbatean joko dauken lesio. Bueno, ez da dut segia izaten, gire esan pixi asko dugu, ez atera torri dut jokalari badelako, hortxe ba, Valentin Cruz. Bigarren minutan adorean ederki hasi da lortzen dugu, ez? Pendentzia mantentzea dira. Bai, nik uste behintzat ikusi dugula, ba, taldea oso bizkor jokatzea datorrela, ez? Eta hori dala helburutako bat. Joku oso bizkorrain eta beste taldei ez utzi, ba, behin, defentsa rekolokatzen. Hora ipatzeko baita ere, bueno, aspaldi etxe espezialista bat oskikoetan, ez da? Harri bertan Kristian Rast aritu zen, baina, bueno, Perez, ere azkenean aritu, jokatu zutzen dut, eta hortengoan bai espezialista eta hori dut sumatzen. Bai, nik uste garrantzitsu edala puntu, hankako puntu rugin. Ziurtan, ez, batik ez, seguro bat izatea. Bai, eta bai esan, bueno, mundu mailako rugbitik datorren beste tendentzi bat dela ensaion balioa 6 puntuko izatea eta makileta botatzen den edozein ostiko 2 puntukoa.
Oda pixkat, ba, entxegui beste balore bat ematea, ez? Baina bitarten, ba, hanka ona dauken talde, ba, azkenen, ba, bentaja horrekin hasten da, ez? Itxura ona partida honetan, Valentin Cruz era hor, baloia atzean utziz, zigurren ardiziarrak, baloia atzean nahian, oso ongi ardiziarrak indartxu hor. Aldo, azkenean, bederatzi zenbakiak atera du, Cambiaso, Hone, galdan benera eskuin egaletik saiatuko dira, barru da zentua galera dira, indartxu, Bartzelonakoa, hori izgaur, Katago indarrak, atzeka baloia, bost emaila da hori, Juan Cruz, urrera hau ere, baloia atera nahian, Bartzelonakoak, atzera, galda benera, sei, zebatia horrekoan, Montes, aurrera egin nahian, lurrera, bitaldeak urrukan hor, Cambia sekatera du baloia, atzera, Niño, aurrera egin nahian. Bai, hor, epaiek pitatu dena izan da, ba, Fernando López behin lurrea juten zeanen, plakatzailea zeanez, askatu behar duzu beste jokalaria. Eta bai, zuk zutik zarela, aldiozula baloiek endu, bain, bik zutik balin badare, nahi dezun bezala aldiozu baloiek endu, baina behin lurrea jutekon, askatu behar du. Bueno, hor, ikusi daunez, Cristian Rastek entxegu marran utzi da badoia, eta hoi, beste taldeko, bai, beste taldeko sartzen bago zure entxegu zonan. Baloie, zuk aldezuna anulatu eta hola... Barruan gaude dagoeneko, ordizianak baloi hori atera nahiak. Ibituetan egin, Oier Goia, izugarrizko partizak. Ibituetan egin dut egitera garria, metro batzu egin eta burrera. Mikel Auskirak atzera, Valentin Cruz. Patxo Lulerra. Ordizianak lurrera, baloi atera nahian. Berriz ere, Goi Herritarrak. Mikel Auskirak atzera. Bostarekin gaurkoan, Albert Carrio dugu, Argentin Herra. Eta beratu da zuen. Bai, esan dut egin da, ikusten dugunek, talde honek, Bartzelonak, oso ondo egiten duena da, norbait plakatzen dutenen, oso bizko juten dira, bi oiru jokalari baloien bila. Eta hor, ikutatu dugu izan da, zu baloien bila juten txanen, duen lan jokalari batei baloien kentzea, ez dut ezuna da, ez eskuk ez ikalondo, duen apoiatu, bai. Orduan, bat ikatzen dut bota intzeala rakan gainen, ez diozulako guztien beste taldei bat. Zuk aldezuna da, baloia hartu, baina zutik zari. Ez diozuna da, inoiz ez eskuk ez ikalan dut lurreko. Eberko, moduan, gara, eberko azaltzen ikerre, eta gure gamen horre pixka bat urrengoan hobetu lertzeko zelaia gertatzen dut. Hortxe, Valentin Cruz, eta hamar puntuan utzi dizak markagailua, ez erraiten dut. Ona, gaurko partidua, Miguel. Bai, bueno, ala ere, kontu izan behar da, ze aurreko urtene bai, ikusi genuen Bartzelona bigarren zatin, eta ba, esnatzen dakin talde bat dago, ez? Eta, bueno, zut puntua egite dituzun ozera bestatik, eta ez dela intentsikako ere, ondo behar, ondo egindakia, zinimutuan ez galtzeko. Ander Alberdi, behasa indarra aurrera egin nahi, aurrera gai onda. Kolpe baloi hartu zen zuzenean irten ez metrak eginez, Valentin Cruz, Cristian Rastentzat. Afrikarral, urrera joan da zela hierdiaren marra gainera. Eta eskura gatzera, Valentin Cruz, honek ospitoz aurrera. Nik uste dut hor txiripa bixate bai izango da, eh? Baina, bueno. Horren bila joan da izan. Baina,
bai, izugarrizko. Horrek ekartzen duena, hori ere azaldu behar dugu, ez? Botea, eman izan, atera horretik ekartzen duena da, puxerik, atera den lekuan, izate, ez? Modu horretara, pandean metro altira batzen ditu, izan dira atera bandu, atzera bai izan ditu, eta zen duten metro altira batzen ditu, bai. Horregatik esan dizut, txiripaz, oso, oso, orche, marratik bai. Oso, oso gertu eman dolako botea. Mugan, mugan ibili da. Hori da. Bueno, bai, guztien dugu, batzen bakak ateratzen dugu, atxerak, Barcelona, nilinio da, Molbi ez aurre egin nahian, Tadalu Garrak, Gartxor, Ratzera Kandiaso, Boskikoa, eta baloi hori zutzenean, Kampona doa, baina, horretu garrutu. Txirri! Ande ba, txirri! Eta tuxe izango da, horrentzia rentzat, Unai Lasa, baloi ateratzeko prest, Tuxak, Gondio, Iergoia, Gertu Baloia, Urrea Iondo, Iosa Baldarra, Baloia, Atena, Norte, Gurekela Izkurua, Atxin Bilo Garrantza, Eta metro egin dago benarik izan, baina hongi lagundu dute atzetik, Gurekela Izkurua Berriz, Valentin Cruzentza, Toskiko Zerura, Cristian Ras, Aztima Ies egin dio, eta ia ia berriz ere horra sinan baratu batek arrapatu du, baina ez baloia Bartzelonarena da, atzera Cambiasok, eta ostikoa hamar zenbakiak, Marx. Asier Kortak hartuko du baloi hori. Egura rari ies egin dio, aurrera gainera, abana da hori. Lastima, lastima. Bai, olako ostikotan, garrantzitsua izaten dena da, kontratakea ostikatzen den beste lekua ematea baloi, ez? Hor, Asierrek Lindona izan da, pixat, ba, bere abilia indioakin saiatu da, ez da ondo batea, baina, bueno, hori esan hamar gutxu batekin, aldako jokaldik aldiku zuen, ez? Hala ere, esan bezala, ezkerralden nola izan da ostikoa, ba, oberena izaten da, beste aldean, bai, beste aldean eman pase bidez baloia, eta, ba, partidu golen melea, pres, bi taldea gultzare, bori ginda mele hori. Berri zere, berri dago. Gargoan, aurrean, López, Lasa eta Alberdi ditugu. Eta, egresa, orte, aurreko postu dira, somatzen da, ez? Beste dinamita bat dugula, ez? Bai, eta nik uste dut interesgarri dela baita, ba, ikustea nola aurreko partidetan ugaitzaren gure nionan jokatzen, eta oain Ander Alberdi sartu da, eta ez da dezizio tekniko bat, baizik eta. Horritzen batzuko dut, adira zidu hor, ez? Bai, hor esan dio, azkenen, ba, Fernando López sartu da beratik, eta goraldea indiola beste jokalekin. Hoi berez ezin dain, baina bai askotan, aurreko partidun esan genuen bezala, behaien edozein taletako pilierretako batek gudu egora altxatzen badau, esaten ganez grubi mundun, eselke esak agau. Erra nahi, eta azkenen, ba, ezin izan dolako bultzara, bultzai aguantau, eta horretik goraka, goraka izten ezin. Beti ere, duela, baizik, eta ezin zuela, da, da buru atragarri zen duela, ez? Hori da, hala ere, ba, epaia metro batean zegoen, eta nik uste... Zegoen bere aldean izan da gainera, beraz. Bueno, zigor golpea, eta Marse gostikatu du, ea, egizan pasaren urtean, egizan garagarrizko partida egin zuen, orduzian, orduzian asmatu zituen, ega gaur, zer egiten du. Indartxu urrun dago, ez dut, zara duke, esartu baloi hori, amarreta hotxe, eta egizan partida zirean iker Arturo dira egiten. Armaidan zulo asko ikusten genuelako, jende gutxi, egiten duen egualdiarekin, gainera, azte bilin normal bat zuditik ez dago, gauzarra horiek ez dago, baina, bueno, badirudi, ari dela betetzen, ez? Eta beste aldean, ikuste aurreko astean, jende gehiago dagoela, ez? Bai, esan bezala, hasieran miska, ba, jo, pregumantea izan da, ez? Ikustea, pixa, tarmaiak gutxik, ez? Hala ere ikusten dagoen letetzen dihoa da, eta bueno, komunikarenak ez zero gure entzuten dut, ez? Eta, ez zero gure entzuten dut, ez?
beharko bai du, Ordiziak nola ez, bere zalen, animoa. Amairu garren minutuan gaude, amar eta huts, Ordizia aurretik, Futbol Club Barcelonaren aurka. Eta itxura hona eman ez, hortik jarraitzen dugun. Lehenengo melen gol, zigor golpea izan da gure aurka, ba, ea hontan, a ber, gertzea bertatzen. Balek hartu dute di taldek. Ongi laizpero sartuko du. Ondartxu di taldea gor, ongi mantenduz. Mikelek atera du baloia, Valentin entzat. Ega, ba, ba, ba! Ega, ega, ega! Aztin ahi esagin dezuna baloiak. Gugu Barcelonako aldira orain. Erasoa gauzatu nahian da biltzanak. Lurrera joan dira zela hierdian, kambia sokatzera. Ui, lastima! Baloia garrezkudatzen gogertu bile darren hau nindu harriz. Abala garren minutuan gaude. Eta bueno, hor ikusten deunez, beraie bentajak gaitzien jokatzen. Asira baten Cristian Rastekin doen aurrera baloia putza genez. Eta behai ba, baloia aurrera arun zero izai honez, ba, bultatzen da ba, lehenengo jokaldiko aban hortan. Beraz, melea izango da, hartzen doa. Babi taldeak leku hartzen. Eta lurrera, salik joan. Bende hori. Egi esan, enun espero Bartzelonak hain bele potentea izatea, eh? Ez, bai, joku dinamikoak eta handia izaten dela, ez? Jogalari azkarrak eta normalea, ez? Egi esan, aurreko melea perfecta izan da, bitaldeak guntzaka eta mugitu eta ez da egin, ez? Bai, eta nik uste, mele guztitan ikusten ari gala, ra, ba, borroka politioan gala meletan lauro dinetan zer. Ba, bai, jokalari gero nekatzen jaten direlako, eh? Ega nola jaten dira. Zagatera du, Marxentzat, Zagatera Mairu, Zagatera Ari, Ramel, Zagatera Zagatera dira hor, Zagatera Zagatera Ruz, Galo Iardira, Zagatera Zagatera erasoa beratu nahian, Amarreta Uts, Marka Gaiuan, Zagatera Zagatera, beratu dira azkenean batzen ari jokalaria, Ezkerra galetik saietu behira, mugimendu dut ez gara. Ezkerra lurrera joan dena. Baiatura nahian, David. Baita, zekorko eta izango da? Bai, nebezela, bentajak inko dazten nahi ziren. Jeronimo Albertario beste jokalari plakatzeko bere gainen eroi da. Eta, bueno, ba, ezin izan denen zatera. Bai, joku oztopatu dut, eta beraz, nahiz eta nahi gabe izan, zigo roltea. Horrekoa kale egin du, baina bueno, hau zentratuago dago, bertuxeago dago. Eta bai esan, arraro erutzi zaitela Joan Losada, ba, olimpiagarra izan dako jokalari ez zeotea jokatzen ezakit lesionatuta egongo da, nego amairu ez zela egintzen da jokalari bada. Konbokatorian ez dago, bai esan, Pol Pla, amala uzen baki ere baita Joan Losadak ingatea ba, Olimpia jokoetan egin dala, gero jenoakin eta batera. Kontuan izateko, joko barea ziur, bitartean Marx Prest, uskikoa, gauzatzen saiatzeko. Eta utxekoak jarretzen du markada joan, ama zortzi garren minutu asartzeko gaudenea. Gira hori ditu bat dugu garen zelaian. Garretik Cruz, Prest. Eta urtsua azkiko, Bertura, Zortzia txarekin.
Bai, azkenen Jeronimo Baloien bila funda, baina bueno, aurren untzultzaio Baloia eta Berriro Melea. Laugarren aia partidu guzti. Bai. Eta ipatu bezala orduan leia ederra, eleetan duguna. Ega marmar! Eta ikusten dugu berriz ere hor altxatzen ari dela horrez. Hor burruka derra dute. Bai, Fernando López eta... Apor batak eta... Eta hartzunako idua, Sánchez, eh? Batzera baloia. Apordizik lehezatiaren erdira gerturatzen ari gara, 19. minutu aurrera doalako eta 10 eta utxekoak jarraitzen du markagailua. Egi esan, ni behintzetik uste gaine iz oso talde solidua defentsan, ez? Iruditzen zait, defentsan aurreruntz jute asko laguntzen dizula ba, mentalki eta gero ba, baloie daukeunen oso bizko jokatzen dugu, eta beraz... Eta normalan partiduak irabazten dira beti defentsa hon. Bai, horregatik oso garrantzitsua da defentsan zarenen ba, kontaktuk irabaztea, ez? Beste taldek ez jutea beti atzeruntz, baizik eta alba da beti linea mantenduz edo aurreruntz jutea albazea, ba, hobeto. Konfiantzaren dut, Valentin Cruz. Egi esan, erditik saiatuko da. Aurreko eguneko makietara intzona ikusita. Ea, ba, ez tarreza, eh? Urrun dago. Garmendia baita ere, gaztea hau, ez da? Horrein galdera egin ditzen ez dira, baina bueno, jago da jokatzen, ez? Bai, egi esan, betxo, planzer postun jokatu izan, laro din minutu jokatu zuten, eta iztu garrizko partidu jokatu zen. Oso jokalari interesgarri da, fisiko handia zaite, baina oso jokalari gorra. Eta ikusi dugu, ea temporada zuzen. Mikel Aizpurua eta Xe Kortan. Jarraitzen du eta jarraituko da, Agustin Ortiz. Bueno, esan diteke aurreko fitxako pabiletu, batuzea gure urtantzuen papel urtantzen jatela. Baina, jolio, esan dugu gara, Agustin Ortiz gure urtantzen jatela. Bala ez, bala. Baina, nik uste dut, izu garrizko da, alako beste jokalari bat izatea esan dugu. Eta ipatu barra dago baita ere, anpordizia, edo, Ortiz Gorrupi elkartean, nesken taldea bultzatu nahi handa biela. Hemendik onbidapena eta animoa, Nagoi Herriko neska guztiei, kiro lederroketara gerturatzeko eta Agustin Ortiz gora da entzernatzaia eta esperientzia dira, gara, eta guztien behingoz lortu duela ez, horretzeko rubiak hartzak, eta okunezko rubiari, ez da, azion bat jartzen, baina. Bai, eta nik espero dut taldea ateratzea edo bintzen, eta hemengo gertuko neskak animatzea probatzea, ez? Esan edo, entrenamendun batea azaldu, ikusi... Probatu, ikusi zerrek irola eta guztatzen zerrek. Galdu! Eta, bueno, probatzen, eta gara animatzen diren. Eta, bueno, bat epazan magola, baina erko momentu izan diren jokalaria. Gaurkoan, Jusenri kalkulatu zaila, Jon Barriola, ziak posti berean ibiltzen dira. Eta gaurkoan, Jeronimo Albertarri eta Jusenri kalkulatu postu horietan.
zangatu ez Imanol Iruarriz, bai, Imanol Iruarriz eta Albert Arrio. Eta... Gurtu azerta, ez? Nik uste aurten hori ere badela, lehen gurtu. Kontu zor, erasoa Bartzelonaren aldetik. Puyadera, saiatu da. Venga, venga, venga. Venga, venga. Lo suelto. Sai, venga, venga. Barcelona renada, bai. Bai, gauza du dira, eta bueno, baitza gati, bat dele dugu baitera, ipatu dut jokalari berri hori. Iñaki Suso, nola ez? Beratzi lanetan, ba, aldaketa seguro hau ere. Eta Xabier Fajardo, aurten agian aukera gutxi izaten ari dena, hori Suso ere itzuli da, eta lekuak hartu da. Bai, baina hala ere, Xabier Fajardo daikena da, edozin postutan jokatu dezakeen jokalari gala, eta hori nik uste dut, bai, ez dituzte edozin jokalari golako olako zaten, eta esenetetik, ateratzea edozein postutan lesion bat edo dalako edo rekaldo ez zela, ba, nik uste dut oso oso interesan gehala, eta bai esan Xabier Fajardok aurreko urten ere jokatzen zonen novela ematen jokalaria da. Babelerako prez bitaldea, kogeita bos garren minuto esartu gara daitxe eta amaldu eta ut! Onda ekipo, ondo, ondo! Opa! Opa, mede, opa! Bakarra, bigarren minutuak, bizkorra segira eta hortik aurrera... Apenaro! Eta izmeta hortela eskota legusi behar dugu lau, ez? Bai, nik uste, bai, ala ere, bai, irutzen zait oso partidu behiloa ikusten ari gara. Bai, bai. Intenzio asko, baloi aurrera eritza asko, baloi asko galtzen bai talde batek eta bai, ez? Bai, markai bat duzen gara, ikusten gara. Hori arazo izaten da, atzetik zoatzenean edo uste duzunean joko ezko alain gara, eh? Bai. Hori beti atzetik doan taldea urduri jartzeko balde izatek du, eh? Bai, ala ere bai oso dute esgarri YouTube ditzaiake pixat kontzentrazio puntu hoi, faltadan kontzentrazio puntu hoi lortzea, eta behintzat behin posesioa mantenduta daukezunen, ba... Erasoan, hori, paso bat dugu izkera, kombinazioa da zen, egin mazatik. Horain bai, bitaldeak, bilerako prest. Epaia, Rujarra esaten zentriz aile, gaurkoan. Epaia, Castro dugu, David Joaquín Castro. Eztua, idudu, ez? Bai, egia esan dut uste, duela pare bat urte hasi zala Orezko mailan entratzen. Asturiaseko arbitro hau. Eta nik uste dut, aurten ikusi ditudan partidutan, maila ematen. Nik uste dut, baietz. Bai, ezta? Bai, bai, guretzako. Patuxa. Alboko epaiek ikusten denunez, guretzako zego da baloi. Amairu minutu beratzen dira, lehen zatia amaitzeko. Eta amairu eta huts, margara joan anpor duziaren alde. Zunai lasa, baloi ateratzeko prest. Atzeraino, jule, oio, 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 eta molidez, Jerónimo Albertario, aurre dutela, aurre da gina gara horren ziarra, Miguel Aizturo, urrunera bidali du, eta ez, baizak, enbazio egin dutela, ez da? Bai, azkenen, bai, iru ditu zaien Mikelek baloi atera behar zola, baina, baina ikatzen atera, eta baiak aurren zeren ja, ba, nahi gabe inezko zigor golpe horietako bat. Baina, horki petxatu duzten ari zatik egotatzea, ja, horari nahizan bitzatzen gara du, ez da? Venga, ekipo, venga! Ba, bai, tuxaren bila. La bola, bola!
Zuri denborako gita deratzi garen minutuan sartuko gara, eta horatu amairu eta huts. Horriz garrak aurretik. Gaur, Iker, gaur, palpiko batu. Deskantxeko, eskia tokatu hartzen. Azpen ere osten diot, eh? Kastro hori dut jarrenan, beti, eta... Hora, hora! Urru dut, ez dut, gaur behar nola, lako zea bat, no, txurro dut, tokatu hartzen zula. Zein dezu, amets tokatiko zitzen zula. Ez nahi zakorratzen gaur gametxa, zela. Hau, ez nahi gaur behar. Ea, la, joño, goite, buruan ez apaldu diote, minduta eta hartzai gortik. Asier Korta, gora borra da, egin egiteko. No? Miguel Aizpurua, Gander Alberdi nintza, tonek ere alda benera, Unai Lasa, aurrera egin nahian. Gipuzko harra dugu, baina nungoa da, Unai Lasa. Donostia. Donostia. Bera-beran hori da. Bera-beran egin ditakoa eta jarrantzik. Gomarra gaino, gartzen duen hortik buztak usulat egin eta barro esan dut. Baloiak altzeko puntu egon da mitra ez dira. Miller ikusin bakarrik zegoen. Baloia eskatu izan balio, hanpor diziren bigarren etxua izan olitzateke hor. Hora hona ikusi dut ezatxu. Horrizia horretik. Eta, balenti, usti da, nago dut. Baina ez horre, eko hau ez dut. Baina ez horre. Baina ez Marka gaioan, bi entxegu, egitean bat bigarren minutuan, eta hogeita margarren minutuan Patxi Mullerrek bigarrena. Eta ez da guztia Valentin Cruzen, oskoa, kartu baloia, ohon bihar horri zerrak, bol, oso indartxo horri zerrak. Baloia atzean geratu da, ez du jabetzari galdo, Miguel Aizpuruak, Valentin Cruzentzat, ikus egin du baloia, berreskuratu du. Eta guztia dio, Cristian Zapateria zela, ez Zimano Aldan ondo zen. Atzera. Valentin Cruze, kontuzor, restuak izan bat, presioak. Baina Ilaxa aurrera gira ian. Galdi egin du hor baloia. Atzen den. Galdi hor. Bai, nik uste Fernando hori plakatu diotenen, baloia aurren untzero izaiola eta horregatik, ba, meleak izango da gertzen dena. Fernando zen, bai gehiagin gure nahi dituzen, Fernando López zen. Bai esan, hor ikusi den jokaldi hoi, hogei utxu batekin egin dezakezula, baina partidue oso estu da honen. Bai, egia esan harritu egin hau, eskubian bilda guntzitu lako, eta aurrera egin beharrean, errezago zen egin eskubikoaren eman, eta harrek ostikoarekin ebaloi horrundu, eta listo, eh? Bai, hori da, nik uste dut, bat behin, emaitzakin gustora zarenen, azkenen, ba, zure hogeita bin jokatzen, edo zure zelaien jokatzen azkentzea eskua, ez? Eta, ba, estu xogo da honen, da, beti,
askoz seguro badanez, ba beti ostikatu eta beraien zelaia jo. Egia esan onartu da presioa oso ondo ariko diren da Barcelona bai galdi horretan. Eskotan espazio hori jokatzea ez zaizaten baloia izan gabe, ez da leku behar den lekua okupatu, eskopatu eta hor ekipa ino gindu da ez. Baloia barrura, Katiaso, Gultza. Gultza, Gultza, Gultza! Gartxo gertizera, baina baloia ostiko. Bai, guantxe markatiko epaiek. Aban, ondala nik uste zortzie, behaien zortziko galarie jundala baloi hartza eta horren urtzen hori zailo da. Horren urtzen hori zailo. Baina, bueno, interesgarria horri ikusi duguna, eh? Asieran esan dugu, mele gehienetan izango zala ba, partidu estue eta horri ikusi duguna ez. Esan gartu horren. Esan Barcelona ba, gu bezala talde etxeko jokalari askokin nintzen gurnitzen den taldea dela, eh, jauna. Ba, zera baloia, egizte arrastu gaztikoa, zera gaztikoa, hogeita nago jarri dut handa, egos minutu, beratzen dira lehen zati amaitzeko eta hogei eta utx, hanpo ordizia horretik. Tuso izango da, Mirinho katerako du. Zukin alde gukun jatxeren aldia, nik uste interesgarri izango ditzakela. Ongi horra borta arri oskua sartza lortu du, Mikel Aizpurua, Valentin Cruzentzat, hau ezker aldera, Cruzen Gaztetzat, gara du dute horrego Afrikarra, Burra joan da, Bale jatea gaian, Gaztetzera, Azkarrago! Atzera, Valentin Cruz. Pausek atzera baloia. Baloiarentzat. Martina Felipe Martínez da. Barcelona Barcelona baloia. Jose Pauls berez atzera Marzetzat. Marzet Amabi zenbakiari. Barbari. Gorti! Eta ea mele ontati, ba ea... Beste plaituko duzu, ez? Bai... Txekaldia jona horretik ondo, ez dugu balitzen dugu, ez? Bai, nik uste, txekun bat ez bada, behitze, tiru puntu dugu... Zalea, gari duan ebaten ordizi, ordizi... Ba,
hartzen duzen dugu armaietan, jaun, baina hartuta hau ere. Ez, bigarren, bai, bigarren taldekin dabil, eta bueno, egi esan, ba, beste jokalari bat, ez, aurreko derron. Ba, benerako prez, bit aldea, Miguel Aizpira batera du gabe hori. Atletik baloia Julen ez dira batera, eta barru gaino. Bat, gauzaria maitzeko, ez dut uste, ez? Luzatuko duenik, ez da beste dago zer bertatu. Ega, balon! Ongi hor, ordiziarra baloia berreskuratu, zea lortzen dugu, jabetza mantentza. Bakarrik eratu hor, eskin horrega, egin duen ez baloia gori abano da. Baitko, denbora, denzatik, eta balonko denbora bukatzea gaude. Eta nik uste dut, eta azkeneko jokaldia izan dela. Eta melea, bueno, melea zegoetan den, melea batan. Gult, gult! Armaia, guiaka. Amaitu aurretik. Nik uste dut azkenen ondo atera dala, ez? Albokora botatzea bat duela. Bai, arriska gero dituzte, baina bai, konfientzaz dugut aldea eta egizak izan ondo egiten gaur, eh? Eta, ogeita bost eta gutxu bat, nagoztu zagun pentsa aurreko bat erranak gurendik, eh? Talde hon bat dugu aurrean, eh? Aurreko urtean de demoraldi amaiera oso nahi dintzen. Ja, eta bigarren zatitan batez oso ba esnatzen dagin talde bat, ez? Benen dena esan bezala. Ego beraz puntu guztia, ba. Gortxe da, Valentin Cruz. Eta, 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 eta,
geratzen dezuna, eh? Nik uste interesgarri dara bigarren zati ondo astea, lehenengo abar minutu beti esaten duen bezala oso oso garrantzitsu diela, eta bai, ba, oita zazpi utxu batekin goazen ez, oso interesgarri izango ditzeke baita, behaiek utxu, zero, zero guztea, ez? Eta, bueno, eta kartu dira gurenez, borrokatzea. Ba, esan dagoa, bigarren zati esnatzen dut aldea dela Bartzelona, bera zazti bilduak gora bendik, emaitxo bat duzte, hamar minutuan, bigarren zati erekin. Gaude, bigarren zatia hasteko prest, lehen zatia komisiaren zato, goita zazpi eta utx marka gaioan aurretik goierri tarra, eta hortxe, Valentin Cruz, bigarren zatiari asura iru entxegu, lortu dituan portiziak, Patxin Bullerrek bi, inakit buianenak bat, beraz, entxegu batean gaude eta lehen bus hori, lortzeko, horreko nazkinean, akuntasen kontra zidu zantzen, eta gaurkoan erasokoa, eskuratzen dugu, baina, bueno, partida asko dugu aurretik. Gauz asko egin barri gaurantik partida hau. Goia ekartxu lehen, biarren zatiko lehen amaren dut edo oso garrantzitzen ezaten direla. Pasaden urtean ikarra garrizko desastrak izaten dituen, denbora horretan, denbora kartu horretan. Eta bueno, badiru diri ekartxu atera dela taldea, ez? Bai, ba, sartu eta lehenengo gauza baloie berreskuratu. Ekartzea pilier bat, lehen oso ondo iuntzen zana, eta alba zan, oso zari dala, ba, bizkora izatea, eta ikuste denez, ba, Fernando, egia esan, nik uste dut, eta entzundete baita, Espainiako zelantzietin dugu danez, Espainiako pilier roberen gala. Nik nire iritzen egai, nik usango nuke. Bai, azkenen dalako, jokalari bat, ba, esan duguna, melen oso oso nahana teknikoki eta oso bizkorra, joku idekin. Egoitza malau eta utx. Berga joan, bai, eta pintu falta. Egoitza zazpi, egoitza, egoitza mabi, egoitza malau, bai. Egoitza malau eta utx, marga joan bigarren zatian. Eta, bueno, aipatu dugu, ba, Valentin, Argentinatik etorri hartu zenean, Albert Parriore, Argentinatik etorri hartu zenean, ezta, ez, Albert Parriore, Frantziatik. Bai, Frantziatik, Dax. Daxetik, Daxetik. Aha, gaur, debuta ziurrenik egingo duen Dele ere, zuzera, Argentinatik, egin dut dut zuen, Fernando Espainio Sanzatik. Ze taldetan ibilitakoa den, baina bai badakit azkeneko urtea frantzin, frantzin duela.
Ba bai, maiako jokalaria du, ikusten ari gara hori, egun dut egun. Eta hortxe ditaldeak, duntzaka. Horritzarren eskin egalean. Ez, hori bat eskuratu hor, ez, goba geratu du, lastima. Barrura ino zifalako, imago diru harriz. Ogeita malau eta utxu marka joan, gogoratu, bigarren zatiko du, arren minutuan gaude. Hala izan behar da, eta ea beste entxakun bat ere lortzen dugu meintzet. Ba, lehenengo hamar minutu oitan, partidu ea lasaiago hartzeko, eta... Eta hori da, nik uste, esandakoa esan duguna ez, esankera jarra izan ditekela aldaketak egiteko, beste jokalari hartzen minutuak izateko, hau dela txein egiteko, ez? Bai, eta ala ere, esan dizutena lehentzati gurera, nik uste, oso oso garrantzitsu da da, behin partidu da izan da, behaiek zero bukatzea. Ba, hortxe erortu dute baloi ateratzea, eta bide batez esango dizu, dutxe gara osasunatzea. Ale! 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 Christian Ras, aurrera egin daian, baloi ateratzea, eta bide batez esango dizu, dutxe gara osasunatzea. Aurrera egin daian, baloi ateratzeak, aurrera egin daian, atzera, Marxentzat, hortu, baloi Marxek, Ederki, Asier, Korta, bere bila joan da, ostiko gaita du, bere abia durako Baloi ardea, Valentinetzak izango da. Oso egin dio, aia, lortu du azkenean. Hor... Valentinek sartu denez baloie, itxegu zonen. Eta anulatu denez izango da, melea, batzio gara. Hori da, aurretik, ikusten dugu, aurrera egiteko gara izan du, ja kasu honetan nola ordiziarrak izan garen gure 22an sartu dugunak posatzen gure txegu marra hori da txegu zonan txeguna hori da mendia izango da bai 5 metroa bai maila ba jokaldi arriskutsua izan liteke ordiziarrentzat eta bida nola aldatu dan ez 22ko marran defentsa oso batekin geren momentu baten pertsona batek no atrás plakajea fallatu do eta kontu zor duro 22ko gare arrisku egoera batean ba hortxe aukera ederra zuen estropute egin du hala ere jokoa geratu da zegoen bai nik uste melen pitatu dola zuk lehenago bultzatzen hasten bazea baloi esartu baino lehen golpe franko deitzen dana bitatzen du. Bai, epaiek bi zigor mota daren, bat zigor gota. Gala, epaiek jaunak besoa goruntz daukenen, eta gero, 80 graduta daukenen, gala, golpe franko deitzen du. Eta golpe frankoa denean? Berezitasun batzu dare, zuk ezin dezu gota zuzen kanpoa. Ea, gutza! Inbehar gona da, botea eman, beti. Zuretan melea aukeratu dute, eta etxegoa lortu dute ez. Ez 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 ezta egin du. Zibor golpea pintatu du. Horregatik esaten izun, kontzentrazioa ezin dela puntuan ez daren etxi, ze olako talde batek, ba, taldea esnatu ikien da, eta hor duen, ba nahiz eta 34 utxun, behaiek entxegu bat lortuz. 34 jartzen dira eta bizkanaka gora dijo. Bai, bai. Du goraldea jendean bezala, bai, bai. Bai, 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 bai, bai. Zerra, Valentin Cruz.
aurrera egin, ez? Eta oso agarra da, epailegor ez errez piratu izan. Eta nik ikusi, nik nire iritzin, iruditu zaitena da, Bartzelonako beste pilierak, eusten doren, ba, ikurdi aldean edo eutxi horrez, agarreko horko deitzen dana, ba, motxago eusten doren, eta hor dut, beraka bultzatzen zaitu. Horren, horregatik izan daike, Batuzinako prez, Bartzelonarrak, Miguel aterako dut, egusten dugu, lehen aldaketa Iñaki Suso izango dela, Miguel Aitzkura Minak eta egusten dugu hor, eta bazta ere, motzen ez jartzen egin zaigu, eta, bueno, partiala, ikusi lan bezala, kutxen, eta horregatik, ba, partiala bitatzen hanen, aldezu aukeratu, edo errepikatu kutxe eta zukatera, edo melea amostu. Aurrera doa denbora bederatzi garren minutuan gaude, hogeita mala hogeita hutx. Eta... Kuxa. Arriba, Iñaki Suso. Ikusgarri edor, Bartzelonak amabost zenbakiko jokalarik, baloie jankakin eman dio, eta ba, iai aurtxe zeren ume horiei eman die, eta nik uste dut, ba, behaien gana urbildu da, barkamena eske. Eta nik uste dut, ba, oso politi dala olako gauzak ikustea, ba, edo zinkiro aldetan. Gara hila saprestatera etzeko, eta dugu Agustin Ortiz, izan dela bidarra aldaketa, motzaz jantzita, gole Bartzelonak erra. Kampasi! Hola pentsatu dezakezu edo esan dezakezu. Nik uste errespetu batik beste taldei ezin duzu puntu bat. Mantendu behar duzu zure mailan, hau da dagoena. Eta azkenean puntu horiek gero balio garrak izan daitezkela. Hale kutxu! Baitara ez empate kasuetan eta gauza dut garrantzitzen. Bai, baina hala ere hortaz kanpo nik uste dut beste taldearekiko errespetuagatik. Ezin dezula azela horrek etxin, baizik eta gora, ba hoi da partidu ontan da ona. Eta gertatzen dena gertatzen da, ez? Eta nik uste dut beste taldek ere ez dola hori nahi, ez? Hoi da, ez do nahi beste taldek azela horrek estea, kontrak ba. Ba, zu zea esnatu behar zeana eta binga, alde. Valentinek ostikoa... Ez, barren dut, ez batu, gaitan dut, eta hu... Eta hu, Agustin Ortiz ere prest dugu, Agustin urteko da lehendabizi, eta Jon Barandiaran ere ateratzeko prest. Eserle bat dugu. Kapane! Nik uste da, nire dutera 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 dutera
hogeita meretzi eta huts kun, pixkanak hain behar dira, jokalarik partidun sartzeko, ez? Kanpotik dijo zenak. Batean bo sartzen bat dituzu, taldea hotza geratu leiteke, ez? Eka, eka! Rastina hor movimentu politia egin martzen, Kristian, rastena dugu. Eka, eka! Hori horri mal aldan ondo, kantxego alortu berri. Zendarrez, mati baloia zapatu berri, arrakatu du, ez zepaia jogua geratu hor. Lau jokalari guzti ditu hor prez, Joan Barandiaran. Kepa Zamakola, Ugaitzaran guren eta Itzo Garmendia. Eta baita ere Xabi Fajardo ikusten dugu beroketa lanetan. Nik uste dut Leicester jantziko da kamiseta eta ba, zela iruntz puteko askotin. Eta fitxak eta berria faltako litzak guke. Dele. Agustin Dele. Nik uste dut Agustin jogatu duen izango da pixat azkeneko minutu horiek. Ba, pixkanak ez, leku hartzen joten bat. Apo, pagando! Noiz eritxi zen? Aste azkenean eritxi da. Entramentu oso gutxe egin da, bat. Horregatik nik uste dut, ba, azken minutuetan, sartzeko... Eta, nolatan, fitxak eta hau, azken linean edo? Ba, bai... Normalen, temporaldian zehar egiten beten fitxaketak, ba, milartutako edo joaten direi jokalari horrezkatzeko. Bai, nik uste dut, ba, oierren lesiokin eta bai lehenautik ikusten genula irugarren lerro hortan karentzi bat, ez? Jokalari, baino ez karentzie jokalari maiagatik, baizik eta kopuruagatik. Ez? Beraz, nik uste dut, bigarren taldea ebaita eta gazte jendea lasai pixkanaka goraldea juteko, ba, nik uste dut interesgarria da doalako fitxaketa bat itea, azkenen, ba, gazte jendea pixkanaka igotzeko eta ez, ba, edozein partidutan, ale, segi gora eta... Erge, ba, aldaketa, bostoitza, bost iguzte ditugu, Xabi Fajardo sartzeko prest eta beste lauak zai. Barrura Xabi Fajardo, eta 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 Xabi Eta nik uste dut angelatik ere, apiskanak, zertatik joi bere honen dut. Paperarekin, oso ondi hor, amaika zemakia zuloa bilatuz. Egin esan Pontzio, Bruno Pontzio da, eta gaurkoan metro batzuk egiten ari da, eh? Eta izugarri hor, Imanol Aldan ondokin dut zutainia. Plakatu, altxatu eta baloia hartu. Dano batean. Gurea da olei hori, hainak izuzua atera nahian, atzera. Osti joainak ikuia dena, kanpora. Cristian Tomateri da izan, eta ostiko hona. Eta aldaketa orain bai, Jo Barandiaran, Aitzo Garmendia, Ugaitzaran guren, eta Kepa Zamakola, urtengo dira. Ea, nortu diren zelai hauzten dutenak. Ba, Fernando López, Unai Lasa, eta nik uste dut Imanol Iruargiz eta Jero Aldertari. Zaparra da, zelaia utzi duten Imanol Iruarriz, Jeronimo Albertarrio, Unai Lasa eta López, Fernando López entzat. Eta aurrera jarraitzen du, partidak. Guain interesgarri da ikustea, ea Melen, eta ba, nola lau jokalari aldatu ditugu Melen, ba... Gora, gora! Ez da, eta... Le ha tocado, ¿eh?
egia esan nahi zuzatu hortan, eta ez dakit. Baina ala ere, ba, hoi arbitron interpretazioan barne dara jokalari. Lerroa ikutu edo ez ikutu bezala, ez? Azkera. Zerbateria aurrera egin nahian, behitzatu dute ordera, lurrera erdi bota dute, ogeita meretzi eta hutsa, inoiz hartzu garren minutuan gaudenean. Ego, agarratu dut erretaliak. Melea gure alde. Hor zitatutakoa, eta nik uste dut jokue pixka eta arraroa izan da rakortan, baina bueno. Bere zarbitro biratu dena izan da rak baten baloie ezin danen jokatu aurren ikon talde edo bueno, gehienetan atake daun ekipontzako melea hoi baloie ezin danen jokatu. Ba, ikusten dugu, jendeek ere zelaia zabaldeko duela, horretta labarekin dago, motzak eta bueno, esan ez dela, nirea ondo aguantatu dugu eta nik uste dut, ba, hoi, sartudien lau jokalari horiek, ba, kontzentrazi maila, ona egin da bat. Ona, egin da, egizte, nortxe, bale, nintzen dozkutu segundua kontatzen, ez, ateratzeko, ez, garrantzitsua behar dut alde batera iritsi eta lehenengo minutu egin izatea, ez? Bai, eta egitzen baita ere esan behar da, ostegunen entrenatzen ikusten zela jokalari gogotsuen, laguntzen, negozien jokalari laguntzen, esplikazetan batean, azkenen, nivel bateko jokalari da eta guri asko dut. Eta, abana. Arturrenako goran saiatu dira baloi hartzen, baina aurre luztun denez, ba, melea gure alde. Bai esan, eta gaur egin ezakit emaitzan gatik edo dan, baina epailea txukun ikusten nahi nahi. Bai, bai, egin esan ez da horrelako ez da bai da handirik izan. Beretzen dut, beretzen dira partida amaitzeko. Dene, argentinarrak debuta egin dugu gaurkoan goierritarrekin. Denerako presbi taldeak. Arrita baloia Iñaki Suso, Bultzaka. Baina ateratzen den baloia hori, Oier Goia, Iñaki Suso erentzat. Baina Valentini. Nakarri zegoen ordeatzen laguntzaren inguruan. Baloia hori ezkenan duetan etorri da. Gontzio joan da baloia jazten lortu. Eta gure da baloia hori! Baina hori garratzen gure txantan bila gatean. Itzalez bete dugu zelaia. Baina hori jazten lortu. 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 Gostiko Valentinek. Gontzio. Baina hori jazten lortu. Zuan, ez petartu dira gai, aurre, gire.
izan, emadak gana moetan egiten. Eta gainea oso postu garantizuta. Amabi eta mairu postu azkenen joku asko ematen nahi die, eta badakien noiz hartu, noiz hartu, eta... Zigor golpe batekin geren, nik uste garria izan dala, beraien bost jokalaria alde batetik sartu dalako. Mola generatzen denean, zuk ezin ezuna alde batetik sartu. Eta atzetik egin behar duzu beti dut, gutza bidez irazio gara, ez desekilibratuz, oztopatuz tartean aldamenetik. Eta egi esan, epaiek oso ikusi do hor gertatuta, ba. Gordia, zigor golpe izango da, eta tuxaren bidea jolo dela. 29 eta 8 gogoratu, 24. Garren minutuan gaude. Etan Ordiziak eserleku guztia aldatu du agoneko. Jokalari guztiak zelaian. Eta nik uste dut oso ona dela ikustea. Ba, nola eserlekuko jendea sartu eta maila ematen nahi dien. Gero orain gaitu. Ega buta! Asunto lana eta ikasketa asuntokin ba ezin du asko entrenatu eta nik uste dut horregatik dira bentzatu. Hala ere, egin datorren urtean goran ikusten dugu jokalaria. Behar badugu horra gara eta egin esan ikusten dugu jokalaria. Da Valente Kreu zostiko gotatzeko prest, 44 eta huts, eta 46 asartzen dugu. Baita ere esan, oso interesgarri dela ikustea azkenen Unai Lasa bezalako jokalari bat, Unai Aragon eta Iñaki Larioi asko eman daiken eta asko erakutsi daiken jokalari bat dela, ez? Eta orduan ikuste dut etxeko jendea hortaz aberastu behar da. Eta hori da Unai Aragon, ez da bat. Bigarren taldean. Bigarren taldean baita ere. Pasaren urtean desinten inetu zaitzen. Eta hau hendik eza partidu emaitu eta hutsen lukatzea izango da ikusteten burutako bat. Zorporta aloiarekin, jalantizu zentzat. Eta ipatzeko nahizena markaiu hau kontan izan. Ez, egi esan, eta arraroa, gainera. Bai, amairu minutu esterik ez dira garazen, eta bintzik esintugu bi motzen jantzita, eta orain arte egiten duten aldaketa bakarra, kanbia son mila hartu duela, eko izan da. Eta hor, baleak egin segin dio, Ponsio hartu du baloi hori. Ez dakit Aban apitatu do, baloi hartzea jugaren, bai esan, zu baloi pase bat interpretatzea juten zeanen, baloi hartzea jutea, arbitroen interpretazio jokatzea, baina
Baloia hartzea bazoaz, eta aurrerun juten bada, ba, aban bat da, eta melea izango da beste taldentzako. Baina zu oztopatzea juten bazea, zigor golpea da, eta bian txartel horia. Eta hori da, ba... Ezin daiteke, palmeak eta palmeak, eta palmeak. Hori da, eta nik uste dut, hori izan da, patxu mularek, eta nire esan duena, ez? Ba, oztopatzea juten bada pasea, eta hori eta da, zigor golpea izan dago litzatuko. Ba, melea izango da... Zerak bai aldaketa egin du, Bartzelonak. Egin eskuta balea garru da. Gintartxe hor, Bartzelonak melean, etxera. Zinia! Azur korta dintza. Eskuta bota du, gara abia duran konfiantza izan ez, baina bizko rebilidea Bartzelonak. Eta hori berreskera eta lortzen dugun. Berti joan galduko liga ateratzeko. Batzera geratzea. Eta ostikoa martxan. Kampora joan da zuzera. Amekipako! Eta lehen esan bezala, gure hogeita bitik. Lehen behaiek egin duten aukakoa. Beraien hogeita egin bueltatu eta beraien zelaien baloiekin. Itzol Garmendiak aterako dut usia. Hogeita hamargarren minutura gerturatzen ari garenean. Hona, hona! Zuz hori, Martin Cruz. Martin Lule errorera egin aian, Dargo Izarra, hiru etxegu lortzen. Eta Xabi Fajardo botako baloia, Valentin Cruzan ikusten dugu andoni ikusiarekin. Bizkar galde hartan, piskat. Haure badak egiten Fajardo, eh? Valentin egiten du, eh? Valentin. Tuko kompleto. Bai, barru da! Ba, batzuk bai, eh? Lehen taldea zari ba gara bintzat, urte asko. Eta, lehen tabalak eta askotan errepikatzen dut da, baina guztia eta oso golekia da ikustean, nola xerlekuko jendea eta etxeko jendea asko ba, zelaien ikusten dut, izugarrizko maia bat. Egin esan dut, ikarabrizko maia bat ari da kaldea, gari markada. Itxarapena galdu, gaurkoan markaia utxean ez usteko.
Denborak aurrera dira, 7 minutu besterik ez partida amaitzeko, 51 eta huts markagailua. Eta gure helburue, lehen esan bezala, gaiak huts hori batzean amaitzeaz. Eskuratzea eta Porrizia goiko postuetan sartu da gaitza dela. Ondo partida bi bat da hasi bat galdu, bigarren garaipen honekin goiko postuetan sartu da. Txartel hori atako dira xerko eta benzik uste dut ez dala lakoa izan. Ostiko ematea junda eta bea plakajea itea, benzik uste legala izan dala, baina guztiz legala, eta ez dut inertzen dut esan. Bueno, ba, txartel horia... Zerra jautzi beharko du, atzurka urtak eta partea maitu arte bat gutxea horrekin izango gara. Gure burruka, azken lau minutotan, puntu nire. Lehen esan duen bezala, argaken bertan, baloie jokauta, bueno, ezin danen jokatu, atakatzen ari dantaldeen zati izango da melea, kasu honetan, mol bat danez, mola gelditzen danen, eta hortxe eroitzen danen, da, defentsan daun taldeentzako baloie. Horrek uste duen bezala, guretzako da melea. Melea hori ziarrentzat, partidako azken minutu da bizitzen ari garenean, 27 garren minutuen aurrera bat, zagoratu, 41 eta hutsekoa duela, barra, joan. Nek izuzo baloia barrura. Ez? Hala, ematen zuen, gurekin.
Kuxe aterako dute Bartzenakoek. Denbora aurrera doa, bi minutu besterik ez Arauz denbora bukatzeko eta bigarren zati honetan ere bukatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, hori hartu da. Hori hartu da. Hori hartu da. Hori hartu da. Eta bentajakin jokatzen ari die Bartzelonako jokalarik. Joño! Bai, azkena ditxegu bat egin zango dira Bai, nik uste helburutako bat hori izan behar dela eta gaina holako ba defentsako haustura batekin, baina bueno, partidu ona ikuste daiga, eh. Zazpi markagailuan oraintxe eta minutu bat Arauzko denbora amaitzeko. Vale, Tim Cruzek aterako du baloia. Amabi bat izate jarraitzen dugu. Zaila behar du, alako markaioa nik. Bai, bai, hor da... Hor da, bali, bai, zan dugu. Apati baupa, venga! Uste, zaila gozula, eskerria, bolizatuko, berroita maika eta mala honekin. Amaituko dugu la partida. Ega, epaia zerrela ditzen dugu. Valentin Cruz, abai, atrazeko prest. Bai, nik uste dut azkeneko jogaldu zen gara. Bai. Melerako presbi taldeak. Eta hor, piratu da azkenen. Eta ikusi da bezala, bultzatzen lehena basi dela gu eta horregatik. Onda, onda, venga, venga! Abesten txegu baten bila, Bartzelonakoak. Pizka bat makiatu dute markagailua, berrogeita maika eta mala horrekin. Berrogeita bi garre bigita osartu gara dagoeneko. Grazia, zerratzen den. Urrekoa,
kanpo hor dizen etzat, da, bila aurretik, da, bila aurretik, da, bila aurretik, da, bila aurretik, da, bai, beti. Partidu podike izan da. Bai, zuen bai amaten duen taldeak, azken astetan egizan ari garen arropikazuko dute ziur, duina izango dela hori izan papela. Zuei ere mila esker, gurekin izateagatik, goiz bat gehiagoz, eta hori zen, mitzitzen gobeti zuen, hanpo hor dizen etxeak jokatzen duen horrekoan. Mila esker, eta hori izan.